Ameslarien bandak ametxen ontzian, zaintzen ditu umeen ametxak hortzian. Noski baizera eta auskal hori esker, egingo dituzue hainbat ametxe eder. Egingo dituzue hainbat ametxe eder. Ameslarien banda. Amets bete hortz. Zer da zarata jasangaitz hori? Auskalo. Noski! Noski! Isilduko zara pixka batean? Ei, kaixo baizera. Zer duzu? Zer dudan? Belarriko mina. Inguruotako ume guztiak esnatuko dituzu iskanbila horrekin. Auskalo. Aizue, inor ez da ikasita jaiotzen. Ba, ez dirudia inzaila denik. Talentu kontua izango da. Alarmak salbatu zaitu. Guazen azkar amesgailura. Auskalo. Auskalo, ziur ikasi duzula amesgailua erabiltzen? Ez dizut esan ba inorrez dela ikasita jaiotzen. Denbora beharrezkoa da ikasteko. Auskalo! Ikusten baizera? Hortxe duzu adibidea. Utzi lezioak. Ume batek gure laguntza behar du. Xirristi mirristi! Mutiltxo hau oea zeharo desegiten dabil, lasai lo egin ezin da. Auskalo! Nik azalduko dizut, auskalo. Esango nuke mutiltxoak ez dakiela hortzak garbitzen. Hala da baizera, ez daki zer egin behar den lehen bizi, eta zer ondoren. Kikili salda! Hortz guztiak matxinatu egin zaizkio. Eta, atzeko hori? Atzeko hori? Txantxar gaiztoa da. Auskalo! Ez badu hortzak garbitzen ikasten, txantxar gaiztoak guztiak ondatuko dizkio. Barraskiloa eta barea. Ze kakati parea. Utzi beldurrak. Ni, ametxen ontzia mutiltxoaren etxe gaineko odaioera hurbiltzera noa. Zuek bitartean, bilatu ametsa konpontzeko balioko digun zerbait altxorkutxan. Auskalo! Barraskiloa eta barea. Bera bai balorea. Zede montre erabil genezake, alako gaizto, maltzur, zital, anker, beldurgarri, baten aurka. Ara, heldu gara mutiltxoaren ametxen odeira. Prest zaudete? Ze topatu duzue altxorkutxan? Gauza handirik ez. Auskalo! Gure hortz eskuilak? Lo? Ez da ideia txarra. Txantxar gaiztoari aurre egin behar diogu hiru hortz eskuil txantxurekin? Txantxarraren aurka aritzea eta txirula jotzen ikastea antzekoak dira. Sekretua maiztasuna da. Aur! Goazen brankako txirristara. Baizera, auskalo, hortzak baretu behar ditugu lehen bizi. Gero banaka ondo garbitzeko. Auskalo, emaidazu hortz orea. Auskalo. Hortzorea ahaztu egin zaio. Nola de Montre erakutsi behar diogu mutiltxoari hortzak garbitzen, hortzorerik gabe. Seguru ametxean topatzen dugula. Ametxetan dena da posible. Auskalo, zuk paretu eta elkartu hortzak. Haus, baizera, zuk despistatu txantxar gaiztoa nik hortzorea bilatzen dudan bitartean. Zuk despistatu txantxar gaiztoa. Eta zer da eskatuko didan urrengoa? Amets bateko erentzuge bati azazkalak morez margotzea? Baizera! Txantxar gaiztoa dator! Erakarri
Erakarri bere harreta, erakarri bere harreta. Badakit! Txantxar gaiztoa! Begira ze pastel gozoak ditudan. Esne gainez betetako pilak, txokolate pipita zapaindutako kruasanak, eta mukurdi marmeladazko madalenak. Eta horrekin nahikoa ez baduzu, litxarkeriaz betetako zaku bat ekarri dizut azken buruko gisa. Hortzorea topatu dut lagunak. Prest gaude ametsak konpontzeko. Abestu dezagun guztiok batera. Hortzen eskuila hartu, hortzorea jarri. Apur bat bustietan mugi sarri-sarri. Gora eta bera, eskuineta ezken. Hortzen artean ez da geratuko ezer. Garbitu, garbitu. Bat, bi, hiru. Gero urpixkat hartu, baina ez ziren txip. Aho osoa ondo irakusi. Ura bota ondoren, eskuila garbitu. Eta jan, eta gero dena erreplikatu. Eta jan, eta gero dena erreplikatu. Ondo lo egin, txambelin. Baina, ze? Auskalo! Auskalo, nora zoaz hortze eskuila berezi horrekin? Hodei ardiei hortzak garbitzera! Primeran! Thank you.